Ez galima dagoude. Asingo bera. Eskerrik asko, prentxaurrekola etortzagatik. Bueno, gaurko deialdian ikusiko zenuten ekonomiak suspertzeko planaren 2018ko edizioaren aurkezpena egitea gatoz. Haino aizpuru eta biok. Eta, bueno, nik hori aipatzea, ez, plan hori eta oso ezaguna ingo zaizue, zeintzan bere egitura, nola urtean 50 milioi inbertitzeko konpromiso hartu genuen legealdi osoan, beraz osoan 200 milioi, eta nola ba, industriak espezifikoki hartzen zituen 27 milioi. Gero zegoen lan intxertziorako 8 milioi, turismo eta kulturarako beste 10, eta lehen sektorerako 5 milioi. Denera 50, baina 27 ziren espezifikoki industriarako. Eta guk horri buruzko komunikazio egingo dugu gaur, espezifikoki industriari buruzko komunikazioa. Legealdi hasieran, beraz, markatu genuen eboluzio hori, zera lehentasun hori, baina ekonomiaren evoluzioa legealdi honetan nabarmena izan da. Gu hasi ginen egoera jakin batean, 2015, denez izango zuen zein izan zen egoera, eta pixkanaka egoera goruntz joan da, hobetzen joan da, nahiz eta oraindik ere, biztan da ezin dugun, ba, poz osoa azaldu, baina bai azaldu dezakegun irakurketa positiboa da, emaitzak, datuak oberuntz joan direla, nahiz eta kasu konkretuak asko dauden oraindik ere arazo handirekin. Evoluzio hori azpimarratzeko nik emango ditu datu batzuk. Adibidez, langabeziaren evoluzioa. Gu hasi ginenean legealdian, 113ko langabezia zegoen Eustaten arabera Gipuzkoan, 2016an 111ra jaitsi zen, eta 2017an iaz 8,9. Ikusten duzue, evoluzioa. Gizarte segurantzaren afiliazioen evoluzioa 2016-tik 2017a 6.500 kotizatzaileetan igo zen. Barneko produktu gordinaren evoluzioa garbi dago urtez urte azkeneko urteetan mantendu egin dela, baina 2017an azkundea 2,8koa izan zen, eta industrian arloan espezifikoki 3,7koa. Orduan, ikusten den bezala hor, industria geuki du protagonismo oso importantea azkunde horretan, ez dugu aztu behar, ba, barne produktu gordinaren, Gipuzkoako barne produktu gordinaren 128a sortzen duela industriak. Eta beraz, pisu oso importantea dauka, zuzenean sortzen ditu horiek eta gero horri eratorriak eta lotuak, ba beste kantitate handiak. Ez beraz, gu lurralde industriala gara eta industriak ematen dio benetan indarra gure lurralde honi. Eta horregatik egiten genuen nion bezala fokoa ekonomia suspertzeko plan horretan industriari. Eta gu gaurko honetan, ba, lerro, zehatzak eta Ainhoak igual egingo duen tresaka bat, baina guk azpimarratu nahi genuke, zeintzu diren erronka nagusiak. Eta erronka horien artean, zein dan hautatzen duguna guk, aurten 2018an nagusi bezala. Esan dezakegu, erronka nagusia zala mantentzea eta baita ere indartzea gure enpresen lehiakortasuna, hori da guretzako giltzarria, gure enpresek ematen digute gu daukagun ongizate egoera eta estadua. Eta gu dauzkagun erronkak etorkizunari begira dira sektore estrategikoak, eta sektore estrategikoetan dakizuenez erreferentziazko zentruak eta plan berezia dauzkagu, horietan ez gara sartuko, baina horiek bere komunikazioa parte daukate, dana dakizue, ziberseguritasunean, elektromobilidadean, osasun, zartzaro, arloan, hor nola igeran erreferentzia zentru batzuk abian jartzen, baina gaurko honetan pertsonen inguruan egin genuke komunikazioa eta azpimarra. Eta batipat talentuaren inguruan. Guk uste dugu, industriaren eta ekonomia suspertzeko ba, ekipoaren ikuspeditik, aurtengo urtea, 2018ko urtea izango dela talentuaren urtea. Hor jarriko dugu azpimarra, hor jarriko ditugu gure eginal importante batzuk, eta hor ere egongo dira berrikuntza garrantzitsu batzuk, eta horiek azpimarratza etorriko gara, etorri gara gaurkoan. Beraz, arlo horretan, foru aldundien ikuspeditik, agenda ekonomikoan talentua bihurtzen da muin importantenetako bat. Esan behar daukagu lehenagotik ere, 2015-2016 hasi ginela ja talentuaren inguruan urratsak egiten, ez dugu ahaztu behar, ba, adibidez, lehenagotik ere Felos Gipuzkoa programa martxan egon dela, aurreko legealditan eta arrakastatua izan dena, batipat talentu zientifikoa erakartzeko eta finkatzeko gurean.
2016an jarri genuen Gipuzkoa Talent instrumentua. Dakizuen bezala hasi ginean, adibidez, abenduan, ba, 250-300 pertsona ekartzen, ba, kanpoan lanean daudenak eta hemengo enpresarekin lotura egiteko, hori hasi ginean ja aurreko urteetan. Eta 2017an ja hasi ginean zenbait erakundeekin aliantzak sortzen eta baita ere ekintza konkretuak sustatzen. Hori ja martxan hasi genuen. Eta ja nik esango nuke 2018an sortuko dugula estrategia integral bat. Eta hori da niretzako behintzet urratxe importanteena. Nena aipatzen nuen, lehentasuna ematen diogu eta estrategia integrala martxan jartzen dugu, hainbat faktorekin, hainbat tresnekin, koherenta izan dadila eta gure helburua izango litzateke Gipuzkoa osoak egitea talentuaren aldeko apustua. Ez bakarrik Foru Aldundia, baizik Gipuzkoa osoak. Hori da gure erronka nagusia. Guk nahi duguna da pertsonak aukera edukitzea, bere gaitasunak indartzea eta bere talentua indartzea baita ere. Hori izango litzateke helburu nagusia. Eta horretarako 4 milioi euro jarriko ditugu espezifikoki, ba 27 hoietatik 4 milioi euro egongo dira. Beraz, talentuaren inguruko estrategia horrek 4 edukiko ditu eta esan beharra daukagu hoietatik deialdi badaukagula oso potoloa 3.220.000 eurotakoa. Gero igual Ainhoak pixkat zehatzago aipatuko du, baina hor guk egiten duguna deialdi horrekin, deialdia egin Gipuzkoako enpresa guztiei, euren pertsonen talentua indartzeko eta sakontzeko. Gure erronka nagusia hori da, ez? Integratzea enpresak estrategia horretan, eta ez bakarrik punta-puntako enpresa, enpresetan eta punta-puntako langileak eta perfilak, baizik langileak euren talentua garatzea enpresetan. Eta horretarako, ba, programa eta deialdi oso ambiziosoa daukagu. Gero daukagu, talentua erakartzeko eta talentia izeneko tresna ja aurkeztu izan duguna 260.000 eurokin, eta aipatu duan Fellows Gipuzkoa 180.000 eurorekin. Eta guzti horrek, ematen ditu ia 4 milioi euro. Bost lerro dauzkagu lanerako, alde batetik gu nahi genuke talentuaren ekosistema sakontzea gure lurraldean, da hortarako estrategia, lurralde estrategia daukagu, lehenago aipatu dut. Eta gu nahi duguna da, talentuarekin zerikusia daukaten eragile guztiak inkorporatzea estrategia guzti horretan. Eta horretarako, gero aipatuko dut, tresna badaukagu. Nahi dugu talentua erakarri, nahi dugu talentua sortu, eta nahi dugu baita ere lortu talentu hori bertan gelditzea. Beraz, mantendu nahi dugu talentu hori gure erakundeetan. Ez dugu aztu behar ezta ere, dakizuen bezala zerga erreforma bat dago martxan, pentsatzen dugu daurretik onartuta egongo dela, ja behin betiko, eta hor ere fiskalitate ikuspegitik talentua erakartzeko neurria dauzkagu. Ikuste duzuen bezala, estrategia integral bat daukagu. 16 neurri konkretu dauzkagu, baina horietatik nik egingo dut, entresaka bat egingo dut, 4 neurri berritzaile eta niretzako oso importanterekin. Alde batetik, martxan jartzen ari gera une honetan, bulego bat, Gipuzkoa Talenten bulegoa, gure enpresaekin eta komunikazio hori eta mantentzeko. Gero, nazioarte mailan baita ere, estrategia daukagu, elagileekin, nazioarte mailako eragileekin harremana edukitzeko, eta hor, Bizkaiko Foru Aldundiarekin harremana eduki dugu eta hemendik ere edukiko dugu testu inguru horretan, uste dugulako bien artean nazioarteko referentzialtasun hori hobeto lortuko dugula. Aipatu dudan 3,2 milioiko legealdi hori, eta gero baita ere, lehenago esan dut, lurralde osoko eragileekin estrategia batera bate bat edukitzeko, sortu nahi dugu eta lantzen ari gara talenturaren inguruko pakto bat oitzarmen bat gure lurraldean. Urrengo egunetan, urrengo hilabeteetan zehaztuko duguna, orain lantzen ari gena, baina guk aurreratu nahi nuke hori, ez? Aurreratu nahi nuke hori. Hitzarmen bat bultzatzen ari gerala Gipuzkoan talenturaren alde, eragile guztiekin. Eragile ekonomiko, enpresarial guztiekin. Hain zuzen ere guretzako, eta horrekin bukatzen dut, ba, ezinbestekoa delako elkarlana. Guk gobernantza eredu berri bat martxan jartzen dugu Foru Aldundi honetan, eta gobernantza eredu horren muin nagusia, da, oinarri nagusia da elkarlana gizarte osoarekin, gizarte antolatuarekin, eta hiritar guztiekin. Hori ere, ekarri nahi dugu talentuaren mundura. Y esa sería, por lo tanto, esas 4 medidas concretas dentro de las 16
que vamos a impulsar en torno a la estrategia integral del talento que venimos preparando y que ya estamos ya concretando este año 2018, que para nosotros va a ser el año del talento desde la perspectiva de la estrategia industrial y de promoción económica de la Diputación. Son cuatro medidas que yo sí quisiera destacar entre esas 16. La primera sería una oficina de Guipúzcoa Talent con personal específico que se dedicará a la relación con las empresas del territorio de Guipúzcoa. Los encuentros internacionales, que para nosotros son fundamentales. Necesitamos conectar con diferentes redes que están trabajando en los ámbitos del talento, para empezar también con la propia Diputación Foral de Vizcaya. Y necesitamos también atraer a la gente que en este momento está trabajando en el ámbito internacional. O sea, hay medidas concretas, pero nosotros necesitamos activar todo lo que tenemos también desde la perspectiva internacional. Y bueno, hay un programa específico, una convocatoria de 3,2 millones de euros, que lo que pretende es conectar con las empresas y que las empresas no solamente trabajen aquellos perfiles de élite, sino que desarrollen una estrategia del talento para todos sus trabajadores y trabajadoras. Ese sería el llamamiento que hacemos con una convocatoria, como decía, muy potente de 3,2 millones de euros. Y para finalizar, necesitamos integrar a todo el territorio de Guipúzcoa en torno al talento y para ello vamos a propugnar, estamos trabajando, estamos impulsando la firma de un pacto por el talento en el territorio de Guipúzcoa, que desarrollaremos y presentaremos en breve. Yo sí quisiera decir que, para finalizar, que la apuesta por el talento es necesaria para el desarrollo futuro del territorio en las diferentes apuestas que estamos realizando para la competitividad de las empresas y las organizaciones del territorio de Guipúzcoa, y es imprescindible que esta estrategia por el talento cuaje. Hoy en día estamos viendo en diferentes organizaciones y empresas una auténtica pugna por personas con talento. Y vemos que esta situación se va a incrementar exponencialmente en el futuro. Y por lo tanto, el hecho de que Guipúzcoa tenga una estrategia solvente en torno al talento es crítico para nosotros y nosotras. Y con esa inspiración hemos desarrollado esta estrategia integral. Os de Correa. Bueno, egunon guztioi, diputatu nagusiak azaldu duenari jarraituz, ekonomia suspertzeko planean industria arloak duen bere garrantzia eta xehetasunak emango dizkizuet. Badakizue legealdi hasieratik gure apostua dela gure enpresen lehiakortasun hori handitzea eta sendotzea. Industriari bere balioa emanez, ez? Eta ezin dugu ahaztu, diputatu nagusiak aipatu ditu datu batzuk, baina nik uste dut errepikatzeare komeni dala. Barne produktu gordinean industriak duan pisua 128% da, eta enpleguan duena 24%. Hori industria bakarrik hartzen baldin badugu, baina industriari lotutako sektore aurreratuak eta zerbitzu aurreratuak batzen baldin badizkiogu 150% gainditzen du. Eta horrek kokatzen gaitu, Europako lurralde aurreratuenen mailan. Beraz, nik uste dut industrian egiten dugun apostua dala etorkizunean garrantzitsua izango den apostua. Eta industriak bermatzen du gure ongizate eredu hori. Beraz, horren aldeko apostu garbia. Industriaren aldeko apostua garbi geratu da azkeneko bi urteetan, ekonomia suspertzeko planean, eta aurtengoan ere errepikatu egiten da. 27 milioi zuzentzen dira industriara zuzenean. Hainbat programa, hainbat inbertsio lerro, eta nik uste dut azkeneko bi urteetako ebaluazioa, balorazio horia egiten dugunean, ikusten dugu ja frutuak ematen ari dela. Abenduan egin genduan prentxaurrekoa, balorazio hori eskaintzeko, baina datu batzuk emango dizkizuet. 3.800 enpresetara iritsi gara, 510 enpresen sorreran lagundu dugu, eta iaz 2.000 lanpostu baino gehiago sortu ziren gure programan bidez. Beraz, nik uste dut programa batzuk ondo funtzionatzen dutela ikusiz, linea, jarraipen linea bat edo linea kontuinista batekin jarraituko degula, baina testu ingurua, pixkat etorkizunera begiratzen baldin badugu, arlo berriak ere sartu ditugu aurtengo planean. Beraz, arlo eta labur pasatuko ditut ekonomia suspertzeko planak dituen 8 ildoak. Lehenengo ildoa da, Gipuzkoa enpresen aliatu,
ben badakizue legealdi hasieratik bisita plan bat jarri gendula martxan, eta bisita plan horrekin batera, eta enpresak eskatzen diguten beharrei erantzun bat emateko, berri industrializazioan estrategi bat eta programa bat zehaztu dugu. Bigarren lerroa, parte hartzea eta kalitatezko enplegua. Zifrak eta bertan prentsa oharrean badituzue eta nik edukitan zentratuko dute aurkezpena. Enpresan parte hartzeko estrategia badakizu legealdi hasieratik ere bultzatzen degula, aspaldi datorre estrategia hori, baina aurtengoan eta azkeneko urteotan legealdi honetan asko indartzen ari gera lerro konkretu batzuekin. Hirugarren lerroa, enpresaren talentua eta Gipuzkoaren talentua indartzea, ez? Hori bukaeran garatuko dut gehiago. Laugarren lerroa, dimentsioa, lehiakortasuna eta nazioartetzea. Enpresak indartzeko eta enpresen lehiakortasuna indartzeko lan hilduak. Dimentsioa, elkarlan lanak, jarraipeneko programak, nazioartetzea eta abar. Bosgarrena, azkundea dimentsua, gure Gipuzkoar sare teknologikoa, zentru teknologikoak, unibertsitateak. Hor sartzen dugu baita 4.0 programa, badakizue Gipuzkoa 4.0 sarea sortu degula. Sare horretan erabiltzeko bono teknologiko programa batzuk ere baditugu, eta sartuko genduke lehiakortasun bloke horretan baita garapen agentziekin eta eskualdeetan batez ere enpresa txiki eta ertainak, baina batez ere txikietara zabaltzeko eta iristeko gure programa. Seigarren lerroa ekonomia aktibitate berria, ekintzailetasuna ere gure indar bada, ekosistema potente bat daukagu eta bultzatzen jarraituko dugu. Batez ere, ekintzailetzako programak eta emakumeek bultzaten dituzten programa bereziak ere indartuz. Zazpigarrena da, Making Gipuzkoa edo bueno, gure lurraldea erakargarria egitea, bai gure enpresak bertan mantentzeko eta baita kanpoko enpresak ere erakartzeko, eta baditugu adibideak. Eta zortzigarrena da, sektore estrategikoekin lotutako sustapen berezia. Sektore estrategikoen arloan, aurten, eta irriziru espezializazioa dimentsu estrategiari jarraituz, lau deialdi berri egingo ditugu. Lau deialdi konkretu, apostu estrategiko bakoitzari lotuta. Badakizue, gure lurraldearentzako estrategikoa diren apostu horiek lantzen ari garela, eta nik uste dut egin nahi dana da horik sendotu, eta batez ere sektore berri horietan aktibitatea sortu eta indartu. Sektore berri hauek izango dira, etorkizunean lanpostu berriak sortzen dituztenak. Beraz, garrantzitsua da guretzako deialdi konkretu eta espezializatu batzuekin aurrera eramatea. Deialdi konkretu hauetan zer bultzatuko dan? Produktu eta prototipo berriak, teknologia espezializatu hauetan formakuntza berria sortzea, adibide bezala, ziberseguridadean, lanbide heziketa zentruekin eta Mondragon Unibertsitateekin, bai modulo gradu berri bat sortu dugu, eta bai master berri bat. Ez zegoen, zibersegurtasunean formakuntzarik eta formakuntza berri bat bultzatu dugu. Beste arloetan ere asmo horrekin jarraitu nahi da. Ekintzaileetako proiektu linea berezi bat, linea berri bat konkretuki horiek bultzatzeko, nazioarteko prospekzioa, sektoreetan elkarlana sustatzea, horiek izango dira lau deialdi konkretu horietan bultzakotuko ditugun hilduak. Beraz, lau sektore estrategiko eta lau deialdi berri beraien neurrira. Nik uste, zortzi lan hildu hauekin lortzen duguna da, bueno, gaur egun gure enpresa sareak dituen beharrei erantzun bat ematea, baina baita etorkizunerako lehiakortasun horretarako prestatzea ere. Ez? Eta izan ere, bueno, datu batzuk aipatu ditugu, eta Gipuzkoan gaur egun dagoen dinamismo hori kontutan eukita, eta datu positiboak kontutan eukita, bueno, ematen du dena oberantz dijola, ez? Baina bueno, horretan lan egin behar dugu, jarraitu egin behar dugu, eta bueno, bi eginkizun nagusi jarri dizkiogu gure buruari, ez? Alde batetik, inor atzean ez geratzea, horretan lagundu nahi diegu enpresai, eta batez ere etorkizunerako prestatzen. Zai, ja, gaurtik hasi behar dugu, etorkizunerako prestatzen. Eta, bueno, ekonomia suspertzeko planean, industriari apostu berezia, arlo hauetan. Eta, bueno, aipatu ditugu, ondo funtzionatzen duten programan jarraitu, sektore estrategikoetako deialdi berriak, eta diputatu nagusiak aipatu duen bezala urtengo apostu estrategikoa talentuarena. Gipuzkoak talentuaren alde egingo duen apostua. Eta plan honen barruan, bueno, apostu berritzaile bat egiten da,
eta 4 milioi zuzenduko ditugu ba talentuaren aldeko apostu honetan. 2016an ja Gipuzkoa Talent estrategia martxan jarri genuen eta lehenengo aldiz Gipuzkoa Talent Forum martxan jarri genuen. Hori Gabonetan ospatu zen, 2017an forum bigarren ekitaldia antolatu da eta aurten 300 pertsona etorri dira, 30 enpresakin elkarrizketak eta hartu emanean hasi da. Badauzkagu datuak eta badakigu kontratuak sinatu direla, enpresa horientzat postu klabeak direnentzat kontratuak sinatu direla eta beraz horrek animatzen gaitu ba forum horrekin konkretuki ba aurrera jarraitzen. Eta 2018an esan bezala, benetan izango da guretzat talentuaren urtea. ¿Por qué realizamos esta apuesta por el talento? Pues porque en las economías avanzadas, como en la nuestra, las personas se erigen en el factor clave de competitividad. Las personas en el centro de las empresas y de la sociedad, con sus capacidades, con sus cualificaciones y su talento. Porque en las economías y países pequeños como en el nuestro, al final sabemos que los recursos disponibles son limitados y la única manera de generar esa ventaja competitiva pues es invertir en las empresas. En nuestro caso, además, observando la evolución demográfica, el talento se erige en un valor al final limitado y cada vez más escaso, ¿no? Y bueno, y luego, como venimos diciendo, porque nuestras empresas lo necesitan. Y yo creo, os voy a dar algunos datos ilustrativos, ¿no? En los últimos informes de coyuntura de Adegi se muestra la creciente dificultad de las empresas guipuzcoanas a la hora de encontrar trabajadores cualificados para cubrir puestos vacantes y nuevos puestos de trabajo. La Asociación de Centros de Iniciativa Social de FP, ETEL, esta misma semana ha alertado de que en algunos ciclos formativos que tienen una colocación en la empresa del 100%, pues más del 20% quedan vacantes, no se pueden cubrir. Y también tenemos el dato del Observatorio Vasco del Talento, creado recientemente, que ha identificado en la comunidad autónoma 17.000 puestos de trabajo cualificados vacantes, 7.000 de ellos en Gipuzkoa. Son solo ejemplos, pero yo creo que queda evidente el desajuste que está surgiendo entre las necesidades de nuestro tejido empresarial y la oferta, digamos, de profesionales cualificados que tenemos. Por tanto, para nosotros es muy importante, por una parte, actualizar las competencias, la cualificación de las trabajadoras, de los trabajadores que actualmente están trabajando, pero también fomentar la generación de esos perfiles especializados y atraer también nuevos perfiles especializados, porque nuestras empresas, nuestros centros tecnológicos tienen que contar con ese talento tan necesario y que, que ya empieza a ser escaso. Beraz, Gipuzkoa Talent estrategiak bost ildo ditu. Lehenengoan, diputatu nagusiak aipatu ditut, ni zehatzago ja lerrotan sartuko naiz. Talentuaren ekosistema. Nik uste dut, aipatu dugun bezala, lurralde txiki bat izan da, lan hau elkarlanean bultzatu behar dugu. Lehen mailako desafio bada eta elkarlanean bultzatu behar ditugu ekintza hauek. Nik uste dut badaukagula talentu duen ekosistema bat, abiapuntu ona dugu, baino indartu egin behar dugu ditugun eragile guztiekin. Alde batetik erakunde publikoak, enpresak eta ezagutza sarea. Ezagutza sarean sartzen ditugu bai ikerketa sarea, unibertsitate sarea eta hezkuntza sarea. Batez ere, esan dugun bezala ekosistema hori indartzeko. Talentuaren aldeko Gipuzkoako paktua lantzen ari gara, eragile desberdinekin. Gipuzkoako talentuaren jarraipen sistematizatu bat martxan jarri dugu eta aztertzen ari gara. Eta talentuaren aldeko lurraldeko ekimenak koordinatu eta dinamizatu nahi ditugu. Eragile aktibo bat izango gea eta ekintza guzti hauek koordinatu eta dinamizatuko ditugu komunidade berri bat sortuz. Bigarrena, talentua erakartzea. Aipatu dugu, kanpoko talentua eta kanpoan dugun Gipuzkoar talentua erakarri nahi dugu. Horretarako, ekimen eta tresna desberdinak. Gipuzkoa Talent eta Bi Basque Talent Network plataforma digitalak, 9.000 kontaktu baino gehiago dituzten plataforma dira eta lanean ari direnak eta gure kanpoko pertsonak erabiltzen duten plataforma digitala, enpresak, ezagutza sarea eta profesional horiek kontaktuan jartzeko plataforma. Gipuzkoa erakargarri egiteko gure marketing estrategia. Kontutan eduki behar dugu, kanpotik jendea datorrenean, enpresak edo zentru teknologiko batek eskaintzen dion aukera profesional on bat kontutan hartzen dula,
baino lekuak garrantzia handia duela. Eta nik uste dut hortan guk puntu asko ditugula, Donosti, Gipuzkoa, oso leku erakargarria da, eta badakigu etorri den jende askore geratzeko aukera hori onartzen duela. Urdun berez, bere bizitza proiektua eta bere bizitza profesionala uztartzeko leku berdinean marketing hori ba, lantzea garrantzitsua da, ondo saldu behar dugu lurraldea. Fellows Gipuzkoa, 2000 urtetik martxan dagoen estrategia eta bueno, zentruak eta oso ondo baloratzen duten estrategia, Gipuzkoa Talent Foruma, aipatu dugun bezala, eta nazioarteko topaketak. Aurten Londresen egingo dugu lehenengo nazioarteko topaketa, urrian izango da, eta bueno, bertan ditugun, ba, esan duguna, Gipuzkoar talentua, eta bertako profesionalak ere Gipuzkoara erakartzeko ekimena. Talentua sortu. Batez ere, gaztetxoengan hasi gera lan ildo berriak sustatzen. Steam edo horrelako bokazioak sustatzea, zenbat eta lehenago hasi, zenbat eta garrantzitsua bihurtzen ari da, batez ere, geroz eta gutxiago ditugulako. Beraz, desajustelen aipatu dugun desajustea, bai gure enpresak eskatzen diguten demanda edo eskaera horiek, eta merkatuan dagoenan desajuste hori gutxitzeko, zenbat eta lehenago hasi Steam bokazio horietan, zientifikok, teknologiak, matematika, arlo horietan, bokazioak bultzatu behar ditugu. Eta enpresetan bertan dagoen talentua eta formakuntza berria ere programa berezi batzuekin landu. Orain dela hilabete gutxi gora bera aurkeztu genduen talentia programa, 4 unibertsitateetan lehenengo mailatik hasi eta karrera guztian 200 pertsona hasiko dira, guztira 1000 pertsona lortuko ditugu 4 urtetan zehar, eta graduko ikasleekin kapazitazio profesionala hori, enpresekin kontaktuan jarri, formakuntza berezi bat eman, hori egin nahi da unibertsitateko ikasleekin. 4. lerroa, talentuari eustea, guretzako garrantzitsua da. Bertako talentua, bertan gelditzeko baldintzak jartzea. Nik uste, bertan, enpresetan geroz eta gehiago lantzen den gai bada, employer branding edo, zure enpresa erakargarria bihurtzea, kanpoti datozen entzat, baina bertan dituzunak ere eusteko, hori garrantzitsua da. Kudeak eta inteligenteago bat edo boltzatu nahi da, eta enpresak erakargariago egin, azkenen bezeroak, langileak, bertan profesionalak, bertan geratzeko. Eta beste arlo garrantzitsu bat, integrazio soziokulturaleko ekintzak. Batez ere, kanpoti datorren jendeak integrazio hori hemen lortzeko, eta batez ere, bertan geratzeko erabaki hori hartzeko bultzatzeko, ez? Eta beraiek garrantzia ematen dioten ekimen bada, ez? Integrazio soziokultural hori bultzatzeko ekimen, ekitaldi, gauza aktuazio desberdinak egitea. Eta 5. puntua, talentuaren aldeko fiskalidadea. Aurten urtarriletik retroaktiboki hasiko da, eta kanpoti datozen profesional horiek eta kontratatzen dituzten enpresa horientzako deduzio fiskal batzuk izango ditugu. Beraz, nik uste dut Gipuzkoa Talent estrategia indartxu badala, 4 milioi izango ditu estrategia guztionek, baino estrategia guztionen barruan deialdi berezi bat egongo da, 3-2 milioi eurokoa. Batez ere, deialdi berri bada, deialdi berritzaile bat izango da, eta talentuaren estrategia honetan programa eta ekintza berriak, ez? Enpresa, unibertsitate, zentru teknologiko eta heziketa zentruak ere kontutan hartuko ditugu eta eskaerak egiteko aukera izango dute. Zuzenki edo gehien bat enpresetara zuzenduta, baino gure ezagutza zentru horiek eta gure ezagutza sarea heziketa zentru horiekin kontutan eukita. Esan dugun bezala talentua denon erronka da, lehen mailako desafioa eta aipatu dugun bezala elkarlanean egin beharreko zerbait. Horregatik gure sareko eragile guzti horiek kontutan eukina ditugu eta tresnak eman beraiek ere lantzeko, ez? Beraz, nik uste, aurtengo ekonomia suspertzeko planak ikusten dezue talentuaren aldeko apostu berezi bat daukala. Eta, benetan, serion hartu dugun apostua da eta ambizioz jokatuko duguna, ez? Aipatu ditugu talentua, sektore estrategikoetan ditugun apostuak, gaur egungo sarea indartzeko eta beharrei erantzuteko programak, etorkizunera begirako programa berriak, eta nik uste dut, aipatu dugu eta errepikatuko dugu berriro, ez? Gipuzkoan industrian egiten dugun apostua, gure ongizate eredu hori mantentzeko da, gure ongizate eredu hori indartzeko da,
eta etorkizuneko apostu bat egiteko da. Hori da gure helburu nagusia eta hortan jarraituko dugu lanean. Eta nire aldetik besterik ez. Galderarik eta baldin badezue. Es una convocatoria nueva que vamos a lanzar, pues yo creo que ya en mayo, y está abierta a todo lo que sea generación de talento en cuanto a generación, retención y atracción, distintas herramientas y distintos programas para captar ese talento. Entonces, son programas de formación que pueden llevar adelante tanto las empresas como los centros tecnológicos, las universidades y también los centros de formación. Son distintos programas, va a haber una convocatoria amplia con distintas actividades subvencionables, distintos programas que ellos pueden presentar pues en cuanto a nuevas ofertas formativas por parte de las universidades y de los centros de formación, nueva captación de talento por parte de los centros, por ejemplo. Las empresas, como os decía, están trabajando distintas herramientas novedosas en cuanto a employer branding, en cuanto a marketing de empresa para captar talento, acciones de prospección a nivel internacional. Es un poco una convocatoria en la que quepan todas las acciones, todos los nuevos programas y todas las acciones innovadoras en cuanto a talento que estamos trabajando con ellos en colaboración y que queremos que a través de esta herramienta se vayan desarrollando. Yo creo que hablábamos, como decíamos, que es un recurso limitado, yo creo que tenemos que hablar de talento en general. Por una parte, es importante el talento que existe, el talento de los trabajadores y las trabajadoras que tenemos ya en las empresas y en los centros. Ayer mismo Pedro Miguel Echenique hablaba de que, de que el País Vasco puede ser una laguna, ¿no? Y que se piensa a largo plazo y que tenemos trabajadores, investigadores, que tienen un programa también un poco... un programa a largo plazo, ¿no? Con una visión. Tenemos que actualizar la formación. Una persona, para que esté trabajando en un puesto, hay que actualizar su formación, hay que sensibilizarle y hacerle ver que ese puesto, a corto plazo y en ese futuro cercano, va a poder cambiar. Es importante actualizar sus competencias y formarle. Y para eso hay que crear nuevos programas formativos que en estos momentos no existen. En el ámbito internacional, generalmente hablamos más de profesionales más capacitados, pues ingenieros, telecomunicación, perfiles muy especializados en robótica, en todo lo que es sensorización, monitorización, big data, inteligencia artificial, machine learning, todo lo que está relacionado con el 4.0, pues son profesionales que están trabajando en empresas en Alemania, en Inglaterra, en Francia, en Italia, en Estados Unidos… Y que hay que planificar muy bien, digamos, su captación, porque hay gente que está pensando en volver en un año, pero hay gente que tiene el plan tengo un plan de formación interesante en esta empresa, pero mi objetivo es volver a casa, ¿no? Entonces, en 2-3 años, empezar a trabajar, a colaborar con la empresa y en ese espacio de tiempo, en ese intervalo, pues empezar a preparar también su vuelta a casa, ¿no? Generalmente estamos hablando de trabajadores cualificados que ya están trabajando y hay que actualizar y yo creo que innovar en sus programas formativos y en su capacitación para mantener su puesto de trabajo y que la empresa encuentre esos perfiles dentro de casa también. Y en el ámbito más internacional la idea es captar profesionales nuestros y extranjeros para que vuelvan y ofrecen a las empresas de aquí para que sigan siendo competitivas en el ámbito internacional pues esa profesionalidad y esa experiencia que han adquirido en el extranjero. A ver, gu daukaguna da 9.000 pertsonako datu base bat, Bi Basque Talent Network sare horretan, plataforma digital horretan. Hor danetik dago, gehien bat euskaldunak, baina baita
kanpotik etorri dian pertsonak, etortzeko asmoa daukaten pertsonak, nahasketa bada. Eta, bueno, pixka bat esaten genuen, talentuaren jarraipen sistematizatu bat martxan jarri degula, gehien bat helburua hori da, ez? Pertsona horiek identifikatu eta horiekin landu pixka bat, ba, bueno, noiz etortzeko asmoa daukaten, ze aukera da on, enpresakin kontaktuan jarri, Datu horiek oraindik oso berriak dira eta lantzen ari gera. Gehien bat, bai. Gehien bat kanpoan darenak. Hori da, bai. Gehien bat lanean. Lanean. Bai, ikasterak joan direnak, enpresa batean kanpoan praktikak egitera joan direnak, eta ja bertan gelditu direnak, ba, lanean. Eta guri interesatzen zaigu kanpoan hartu duten esperientzia guzti hori, ba, ona ekartzea. El centro de ciberseguridad, estamos dos puntos importantes, yo creo que dos avances. El centro que se va a ubicar en Zuazu, como sabéis, ya está en obras, estamos ya haciendo todo el acondicionamiento y el nuevo layout de las oficinas, y estamos ya en el proceso de selección del director general y del director técnico. Y yo creo que sabéis que el 10 y el 11 de mayo tenemos un Congreso Internacional de Ciberseguridad y para esa fecha esperamos tener el director general. Estamos ya con las entrevistas y bueno, ahí hay muy buenos candidatos, o sea que esperamos que él mismo os pueda presentar un poco los avances del Centro de Ciberseguridad. ¿Barkatu? El 10 y el 11 de mayo tenemos el Congreso Internacional y ahí mismo se espera que el director haga la presentación. Y en cuanto, perdón, bueno, yo creo que el centro prevemos que para antes de verano o septiembre esté ya acondicionado y en marcha, pero la verdad es que ya sabéis que no estamos parando, porque bueno, el congreso ya está en marcha, estamos actualizando también el tema de la formación, como os he dicho, el nuevo director ya se pondrá en contacto y seguirá con las líneas de trabajo que estamos teniendo con las empresas de ciberseguridad. Entonces yo creo que bueno, todo eso sigue su marcha. No, pues en cuanto a las obras, ahí ya sabes que mandan más los gremios que nosotros, pero bueno, yo creo que para antes de verano se prevé que esté en marcha ya. En el tema de la electromovilidad y el almacenamiento de energía, también prevemos que ya en cortos podamos dar, a corto plazo, podamos dar ya pues un avance de lo que es la estrategia, ¿no? Tenemos, respecto al centro, se está definiendo, estamos definiendo con los centros tecnológicos, sabéis que queremos que sea una apuesta de excelencia tecnológica. Entonces, estamos definiendo con los centros tecnológicos que están trabajando en ese ámbito las necesidades, las capacidades. Eso está muy avanzado. Va a contar con un laboratorio innovador y de referencia. Y estamos también trabajando, pues como os he dicho, las líneas de formación. No hay una formación ad hoc para temas de electromovilidad, para temas de almacenamiento. Se está organizando un congreso para mayo en almacenamiento de energía y en noviembre se pondrá en marcha la feria Go Mobility, que tenemos muy buenas noticias porque la verdad es que en cuanto a expositores yo creo que está casi llena la feria y luego en cuanto a todo lo que es el centro pues también se está definiendo. Yo creo que eso en breve plazo os daremos un avance. Bai, zibersegurtasunen zentroaren inguruan esan dezakeguna da obrak ja martxan daudela, udara ingururako espero dira bukatzea, ja distribuzio layout berriarekin, zuzendari nagusi eta zuzendari tekniko arloan elkarrizketak egiten ari gera, eta espero dugu maietzean ospatuko den ziberseguridade kongresurako ja zuzendari nagusia egotea eta zentruaren lerroak, lanildoak eta aurrerapen horiek aurkeztea, berak ia aurkeztea. Oso, no? Da, beste egizalimo dago.
Eskerrik asko guztien. Eskerrik asko.